Realitate bat da, gero eta gehiago gure artean txakur gehiago daukaguzala. Bai herritarrok zein bizitatzen gaituenok, ezta? Txakurra daukagunean, oporretan zer egiten dugu txakurrekaz. Batzuk aukera bat daukie, hotel baten iztea, beste batzuk txakurra norberagaz eroatea erabakitzen dabe. Horretarako, Euskadiri buelta emoten dabilko piper onturre txakurra, eta honek piperrek erakutziko deuzku bai txakurragaz bidaiatzen dugunean zelango gauzak egin geinkezan eta zeintzuk ez, zeintzuk diren egokiak, konbibentzia baten barruan, danon artean balantze eta ekilibrio bat egon behar dauelako. Eta txakurra hartzen daben enpresek, eurek jarduera egokiak eduki behar dabez, bezero klase hau hartzeko. Beraz, tendentzia bat da, piper gure artean egongo da getxoz disfrutatzen, Euskadiri buelta osoan monda ostean, getxo da bere akabuko paradea, akabuko egonaldia, eta ongi etorria mongura dutzagu piperreri, eta era arduratsuan getxoz disfrutatzea espero dugu.